estamos grabatzen. Urte berri on. Urte berri on, Aitor. Hala, itzuli gara gure oporretatik, itzuli gara Gabonetako oporretatik. De lujo. Melok. Zelako oporrak, Boa. Aira, dira. Ni honez lan egiten. Egon zara lan egiten, baina dinot, gehien bat esaten da, pues, astetxoa, no? Juerga botatzearen astetxoa. Hombre, Bueno, hori da eskatzen, hori deitzen dio nik oporretara joataren. claro, urtean zehar ez gara farra ateratzen. Baina, bueno, Nipa. da, garai bat non jendea espreski atera nahi duen horretara, orduan. Mola. Baina, bueno, Bai, urte berria, ambiente sortzen da. 2026ko lehenengo podcasta, lehenengo saioa, Hori da. osea, que de lujo. Pozik, gainera, zelan amitu genuen urtea podcastarekin, Inigorekin, Hombre. jendeari asko gustatu zitzaion, eta gu oso pozik, behintzat, eman genuelako beste irudi hori, ezta? Eta iritsi ginealako jende berriaren gana, eta aurten pues, jarraitzera. Zera zure Mantentzera. gabonak, Aitor, por cierto, zelan juare gabonak, tal... Balan egiten, juergagunetan oso ondo, ez erraipatzeko ezer, baina oso ondo. De lujo. Ondo pasatu nuen, baina nahiko estandar. Baina badago zerbait ipatzeko. Nik uste nuen, gaztetxekoak, zirela gehiago olentzero eta mauro domingizaleak. Baina ez da ironikoa erregeek ekarri izana gaztetxe horri bat laudiorentzako. Ez bastante kurioso, Bada. Ze polita. Oie, Vale. ez geneukan badaukagu de lujo. Ze ondo. Zu egon da zara, egon zine bertxafarian aurrekoan? Egon naiz, egon nintzen, irekiera jaian, Egia. eta bertsoafarian. No me pierdo una, Eta ni, biak aldu ditut. Eta Ez nahiagatik, baina. larun bat honetan kontzertua daude, Larun bat Hamazazpian. kontzertuan, Ziztada eta Arlantz, Tea, eta zinez. Iruñarreko taldea. Gainera uste dut hauen lagunak direla, eta behin baino gehiagotan edo horbekon jo izan dutela, osea, que de lujo. Urbildu. Dino, zu animatuko zara larun batean kontzertutara? Gaztetxeko kontzertutara? Ez dago, bueno, ba, sin más. Bueno, dena ezin da, gonbidaturik ez, eta din hori galdetu beharra. Baina, de lujo. Egin ditzazela gauzak, eta gu animatuko gara geroz eta gehiago. Bai, noski baietz. Noski baietz. Kontzertutuak, Claudio, naiz, ondo. Ba, hori bai dela opari ona. Eta ez Salomon itxusi batzuk. Ba, Ni irrikitan nago, Zuri ez izu bidali, baina unasekin hitz egin dut eta esan dioten plan, goaz. Ja. Ke? Niri Bilboko lagunek esan diate. Bo. Jon, mugitu eskabidean, joaten den Laudiora. Egon ginen azte buruan eskabideanen kontzertuan. Eskabidean eta banda basotiren kontzertuan, guapísimo, egia esan. Zer moduz, claro, idatzi dizut, eta Bai, bueno, jaso ditut bi mezu. bai, a ber, esan barra, ni pixka gaixo hori nengoela, eta joan nintzela pixka gogoagatik, fomoagatik, baino oso, basoti, grupazo historikoa, kriston ambienta zeukaten, geratu ziren juergan, grupitoak botatzen antzokiko goiko salan. Osea, Bai, gerora. Vale, osea, Gerora, pero de borrachos. nire buruak momentu batez pentsatu izan du, goiko solairutik bera, txupitoa bota. Ez. Planteatu daiteke. Son italianos locos, baina ez hain locos. Zegoen hortik Luka EH askatuta dela pertsonai bat bastante kuriosoa. Ez duz ezagutzen. Da, Italiako erromako tipo bat dela gida. Erromako fritur gida edo, baina euskeraz egiten du. Erromatarra da, eta euskaraz daki. Eta da erdi skinhead regelari, es el putago, no sé cómo, ez dakit zelan deskribatu Luka, pero hor zegoen, eta superondo, eta eskabidean grupazo. Esan behar dut, esan nuela. Erosi nula diska, eta zitzaidan beste gustatu diska, mentira kotxina. Osea, atzo nengoen, eren nengoen, flipando. Bueno, sin más. Sabores adquiridos, Sabores adquiridos, Da kafea edo garagardo moduan, Lehenengo aldian ez dut gustoko, baina gero... Zer izan daiteke ere bai, otro sabor adquirido. Gure podcasta. Bueno, ez da bizka sabor adquirido, Bastante, gaur mikatza, Lehenengo aldian... Esto chaval, no sé qué. Gaur izango da podcasta, Aitor eta nire kezkan egiten ditugun txarletetako bat. Zaino, en diferido. Eta puta madre. Eta hori, gero etxera azkar, Portugaletera joan nintzen, azkenean, eta Bilbotik Portugaletera, metraz dagoela. Ni laguniek esan zidaten ordu bitarako hartu nahi zutela taxi bat, eta obaia sorpresa.
Oia, sorpresa. Eta hori, deluxe. Eta, zu, larun batean, Txinoka jafatu nuen. txinokaza, sabor Eta... adquirido. Hori ez da sabor adquirido. Hori hartzen duzun lehenengo aldian, tallarines con pato, Eres con pato, El chino caja de somera. Buah. Baina ondo. Gero Ba, gehatu zineten bizka juergan, edo goiz joan zineten ez, etxera. azkenengo tren hartu genuen. Ama bitardi. Amaika terdi. Eta ondo. Ondo. Deluxe. Zer gehiago. Ni pasan Ambiente nuen? egon zen. Hori, Bai, bastante jende zegoen, bastante jende ezaguna. ez dakiz erratik, Claro. Ja, por lo que sea. Por lo que sea. Baina hori, bueno, ondo. Arratsalde pasa, ondo, ambientean, somera beti ondo. Beti ondo. Beti, ongien taberna horretan, ez dut, inoiz, Soka. soka. Ez dut bizena inoiz gogoratzen, eta kuriosoa da, ze daukate como horma hori kaineroekin, Bai. ez daukate kainera como barran. Egia da. Bai. Eta, ez dakit zenbat alditan esan zian Merinok. Majísimos estos, Majos. Qué majos. Bai. Bai. Joaten da eskatzera eta bueltatzea. Qué majos, Bai, Jo, bestelako, qué ni ez majos. daukat sentsazio. Osa, majoak dira, bai, baina, bueno, Vale. sin más gracia egin zidan, sin más. Eta hori, pues aparte, 2026arekin itzuliko dela Aitor eta Bioi bizitza ematen digun gauzetako bat. Txan. Dela astoak rugby taldea, itzuliko garela astean entrenatzera, eta gonbidatzea jendea entrenatzera, Hori da. bueno, pasatu ditugu 2 hilabete, no, joan garen apike, derpente izatetik book insignia, izatera barkito pedales, artikoaren ostean, baina jarretzen dugula. Zuatzako optimist, Bai. Baina hori, Zuatzako optimist. jarraitzen dugula Jarraitzen dugu. gogoekin entrenatzeko, animatzeko jendea ere, bai, hurbiltzera, ze uste du ja, jendeak uste du, osea, jendeak pentsa dezake, galera talde bat itxia, baino somos lo más abierto del mundo. Daramago ja, Bai. zenbat, urte bat, eta Bai. urte terdi edo, eta apuntatu da jende berria. Bai. Argi Gu utzi, berriak garela, osea, argi utzi nahi dugu apuntatzea da ana aurkeztea. Osea, ana gertu jakin gabe. eta hola entrenatu nahi dut. Esa ez duzu zer ordaindu Apastu behar. kirolik egin bizitza osoan. Zer, osea, Hori da, pentsatzen duela batzutan, ikusten gaituzten eskezkan edo ikusten gaituzte edo zein lekutan elkarrekin, pentsatzen ja taldea eginda dagoela, baino ez da beste ezer. Osea, soilik harreman ona dagoela, baino denak gaudela ikasteko eta denak gaudela puntu berdinean. claro. Eta hori, pues jendea animatzeko, ez dakit nok ikusiko den podcasta, baino astoak rugby. Ekarri barko Edo genuke promo reel bat egin dezakegu. egin dezakegu promo reel bat. Eta horrek jende gehiago ikusten du, Egia, Ya está. baina grabatuko zuzuk. Grabatzen dago. Eso! Epa! Eta, animatzen diren etortzera Markel eta Uxue. Bai, Animatzen diren pixat, edo Oiana. Edo Oiana. Egitera taldeaz. Oianak esan dit, etorri nahi duela, baina bere mobi buruz hitz egitera. Ja, badakit, bai. Zidabelkagu pilo bat pertsona horrekamaran, azkenean. Osea, berez, ez ditugu duki konbidatuak azkenengo hilabetetan, baina gure utzikeriagatik, ze jende interesgarria gure inguruan, Effective Wonder. salba. Osea, Inigok berak egin zuen lan gehiago hona etortzen. Gu baino. Qué desastre, Baina, bueno, egingo dugu, dauzkagu ja, pues, behintzat erdi hitz egin da pertsona batzuk. Bai, badaude. Eta hori, joder, eskualdean daudela bai friki eta bai interesgarri pilo bat, behintzat gure podcastean lekua daukatela osorik. Frikien artean, Frikien artean, bueno, friki gehiago etortzen. ulertu beharko gara, no? Claro. Eta hori, baita astronetatik aurrera etorreleko naizela astero. Gaur hasita, no chicos. Puta madre. Eta hori, Frikitaz hitz egiten. frikitaz hitz egiten. Gaur ekarri dugu magro. Zenbat denbora daramago 10 minutu. Gaur ekarri dugu magro. Eh, Magro magrez. Boa. Bueno, larun batean. Komentatuko dugun kontu hau ikusi genuen aspaldi. Nik ikusi nuen Latxamako lehenengo aldiz, Latxamako bideoklip batean. Derrumbes y pajaritoseko bideoklipan agertzen dira. Igual ez dut ikusi, Ba, agertzen dira lehenengo aldiz. Pentsatzen nuen hasieran zela zerbait asmatua bideoklip horretarako. Eta gero agertu zaizkidan ez behin baino gehiagotan,
jakin izan dut egia dela. Zertaz ari dela, Aitor? Pro Wrestling Euskadi. Bof. Sartu bide joan, Soy un veterano de la calle Borroca, exijo compensación, aunque sea media pensión. Soy un veterano de la calle Borroca, exijo compensación, aunque sea media pensión. Soy un veterano de la calle Borroca, dame mi pensión o te parto la boca. Soy un veterano de la calle Borroca, dame mi pensión o te parto la boca. Magrez, eh? Bo? Bo? Nik erekien egitazkoa zela, tío. Nik uste Ja. nuen zela, videokliperako egindako zerbait, ikusten nituelako, pues, eta gero, a lo tonto, Le loca, de loca, caramelo en la caramelo boca. Puñetazo en la boca. Puñetazo en la boca. Mataleón en la boca. Un mataleón en la boca. Interesgarria da. Baina, karo, gure artean, ikusi, elkarrekin egon ginen ez larun batean, ikusi genuen, da zen genuen, pintzatu gara guzerra eraman podcastelako, eta olako batean agertu zenean bideo hau, ez zuten zeditor. Eramango dugu, hau, estuvo komentatu en la vida, Pro Wrestling Euskadi, Euskal Herriko WWE, Ni hau ez neukan ikusita, bilatu dut oraintxe bertan Instagramen, eta jartzen du promoción y exhibición de espectáculos de wrestling, formación de nuevos talentos en Euskadi. Akademia daukate, Orkestua gaiteke, horre. Horra jomerra Kapitan Euskadi, edo zelan da, tipo hau... Tip friki hau Bilbotik ibiltzen dena patroiatzen. Hauek, zeuden dira, los Avengers, Baina ez dut ikusi beste bideorik inorekin, hori beste egun batean egin barko dugu horren jarraipena. Baina hori, direla WWE bat Euskal Herrikoa, V bikoitza, V bikoitza. Hori bien artean dagoela, bai, karo, Echa, mítico vídeo hau de me río de tu chiste más fuerte y que te jodan. Vale. Dago tokeko bateria. Tokeko bateria da Erio. Eta nire favoritoena igual da tipo bat agertzen dela holan betaurrekoz de aviador eta barzalete bat Espainiako banderarekin eta hitzen da Romero el Madero. Eskapeko referentzia. Bai. Gaur ikusi dut, karo, hau atera da, eta Aitorrek eta biok ikusi genuen bideo hau, egin dutelako promozio berri bat, egin dutelako bigarren urte hurrena. Pro Wrestling Euskadiko bigarren urte hurrena. Eta, azaltzen zuen, Tito, edo olako, Guti versus Combate de apuestas. Romero el Madero. Si Guti pierde, pasará a ser el toro de Osborne, entre comillas, durante un año. Si Romero pierde, abandonará la Guardia Civil. Eta gero dago, baina hau ez dago aposturik, beste honetan. Beste izenen bat, ez da. Gero dago Erio versus Rente, izango da Renteriakoa, supongo. Renteriakoa izango da, ez dakit. El El huevo de Rente, el mítico huevo de Rente. El mítico huevo de Rente. Eta gero dago The Anvil versus Patxi. Osa, dago tipo bat, bere izena dela, Patxi. Egia da. Darama como harri jasotzaile movida hori guapo dago. Txapela. Hori guapo dago. Patxi. Izan zen Autopatxi. Referencia Guasemank. Baina egia da, eta sekzioa horren arira atera dugu, izenek galtzen dutela pixkat puntxa. Ze kentzen balin bauzu Erio, eta kentzen balin bauzu Romero el Madero. Itxoin. Baten bat dago, goratzen zaren azu izenen bat Pro Wrestling Euskadin ona dela. Osa, ez dakit norden ona dela, norgez. Ez. Esaten dut izen on bat. Izen on bat. Ez que nik irakurri dituan artetik, ez dago izen ainonik. Ja. Ez dago rei misterio bat. Baina daukate Instagram propioa, Patxi Markina Xemenkoa da. Bere dute betetzea da, otzailako 29. Horten zorionduko dugu. Zorionduko dugu. Patxi Pro Wrestling Euskadikoa. Qué guapo. Ez dakit Instagram kiago dauen. Romero el Madero PWE.
Romero Galindo Villafranca. Jartzo, personaje satírico. Mayúsculas. Joe, ea norbaitek izango den zalantzarik, Caudillo y luchador. Azote del rojo. La mordaza. El lado más ofensivo del wrestling. Bai, esatu dana. Loco. Izen horiek kenduta, eta pertsonai horiek kenduta, falta punch. Dago beste bat deitzen dela Guti. Bai, baina guti da Romero el Maduroren aurkaria. El buey de Sachagas. Sin más. Sigo. Eta podcastean egiten ditugun jolas guztiek bezala, egin duguna da, nola ekarriko genuke Pro Wrestling Euskadi aiaraldeara. Rente, la perfección mecánica. Es que sartu naiz. El, bakizu, fatxa egiten zaituzten Instagrameko zuloa bezala, berdina, baina Pro Wrestling Euskadirekin. Joder. Hori barkatu, moztu dizudala. Ez, lasai. Esan. Eta, pentsatu genuen, izen batzuk ekartzea, aiaraldeko Pro Wrestling Euskadikoak, eta irakurriko izango. Aputatu genituen. Jarri dut Pro Wrestling aiaraldea. Pentsatu genituen Foserrentzako Bai, batzuk. egia. Uste genuen Foser etorriko zela, eta pues, izango zen baso fargarri. Berarentzako. Hemen egotea Foserrek, eta... Pues, Eta hori izango da Moving. orduan, pentsatu genuen Ricitos de Muerte, Rizo Misterio, eta Jonas azkenengoa, hau... Enez horitzen ze jarri nuen. Justo erdikoa. Bai, Rizo Mejide. Espetacular. Es Rizo Mejide, tío. Claro. Pues guapísimo. Gehiago, zuetzate zenuen pentsatu. Ez, nuen metxatu niretzako. Apuntatu genuen niretzako mitiko Aitorrekin dauen edo zer rima, rollo Aitormenta, Aitornado, tal. Terminator. Ni uste dut hartuko nuela Terminator. Terminator oso da. Eta gero norbaitek esan zuen, pues Basagoitik. Ez que kontua da, nik egin nuela, aberbi altzen dio da Joaneri. Dago, edit bat, Aitor Basagoitirena, Basagoiti politikari zarrarekin, edit bat egin da zure aurpegiarekin. Dago edit bat? Hombre, egin nuen nik. Eta nik ez dut ikusi. Ba, ikusi duzu. Ez Igual zarro dituko, baina horren dela bihurtzekoa delako. Ba, igual bai. Hori, taia pasatzen gara. Beste jendea zitzegin. Inontzeko jendea zitzegiten. Aritz Lil Hil. Rollo. Lil, Hil, Gidoi batekin. bai. Eh, Aritz Hilli. Hil, I. Hil I. Ika, es que bueno, pues que bi hauek igual ez dira Ai, saltatu txarra, klase. Bai. Ainiz esa plastaka. Ainiz esa plastaka. Espectacular. Ainiz esa plastaka da. Ez dakizu zelan pasatuko da nik riltza egiten. Hombre. Egitatzen bidez, hartzazkia lehenago. Maider Reitxirez. Rage de... Reitx. Reitx. De Aserre. Aserre. Baina Ramirez beharrean. Reitxirez. Reitxirez. Nor gehiago. Pentsatu genuen, rollo... Pues, Belada bat. La Milagrosako bai, norbait, egia. deitzea La Milagrosa. La Milagrosa. Baina, karo, es que... Jarri barrio zu rever. La Muza. La muza. Ja, Peor. La peor. Eh, La Udil Castola. Ay. Mayhem Cortázar. Me dicen Cortázar. Hori zen belada. Pentsatu genuen belada bat egitea. Hain esa plastaka. Eta Mayhem Cortázar. Me dicen Cortázarren aurka. Eta uste dut, nahiko farregarria dela, baina dauka poca presencia. Osa, zuzuaz norbaiten kontra borrokatzea, eta tipo horrek esaten du deitzen dela Kilrikiño, Kirikiño beharrean. Kilrikiño. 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 Es que nik uste dauka presencia, Bai. Nik bai.
Gero pentsatu nuen bat, ez dakit apuntatu duzun, ez dakit Orduñakoak nago reservatzen. amurrikoa? Amurrekoa ez. Txokogorriko Vale, luchadorarena, txokogorriarrean, otogorri. Totogorri. Baina eske, Moskor gaundenan grase gehiago. Claro, hor apuntatu genuen, larun Someran. bateko, someran, arratzaldeko, 8etan edo. Bazarraren eskinan. Euri egiten zuelak. Super gracioso, egon ginen ikusi genuen, como, tipo bat sartu zela, zarrera, baina, como presa askorekin, bultzatzen eta ez dakiz ederta. Eta atera zen, tipoa, eta zeukan como zeo zer horia eskuan. Eta zegoen como gordetzen, no seke, tal. Eta como 2 minutu geroago, tipo berdina sartu zen berriro. Eta pentsatu genuen. A ber, ze sartze duten, txinonetan. Eta, karo, gu pentsaten, eske droga saltzen dute, ez dakiz zer, eta bat batean ikusi genuen gero ateratzen, eta ere, como, movida hori bat gordetzen, eta, como super sekreto, eta hurbildu zen, como, 5 metrora, bere kuadrian, eta atera zituen, 2 gomazko ate, zen, eta tipoak zuden, fue la hostia. Gu pentsatzen, hor droga saltzen dute, no seke, eta zen tipo moskor bat atezko, gomazko ate bat. Oietako batean saltze dute eurolatak saltze dituzte. Zein? Oietako bazar batean saltze dituzte eurolatak. Eurolatak, Bai. bai. Eta gero, ja, sartu nahi nuen, Orduñako borrokalariarekin, bakarrik bat, Bai. hau jonek ez daki, erakutsiko diot. Bueno, jarri genuen, en plan, izan ditu alzela, pues, charlazo, edo la antigua, edo hori, jarru charlazo bi aldiz. Baina, bueno, baina, ni uste dut, deitu behar dela, larru, Zorlazo. larru. Eta izatea, ez du goratzen tipoaren izena. Iker Santocildes. Gaur egun, Ezaguna baina, ez dakit. gaur egun alkatea. Zadik larro. Ze, 2022an, Vale. kanpaina egiten, Vale. jarri zuen, rollo, erderaz, nos vamos a dejar la piel por el pueblo, eta euskeraz, itzuli zuen, herriaren alde larro joko zuen. Hostia, campaña fuerte, Erio versus Larru. Ringaren gainean, zurekin larrua joko. Kampaina beharren zuen kanpaia jo. Kanpaia behar, esa kanpaina egin beharren. Eske, ba. Hori nekien, tío. Frikada hori nekien, tío. Nik uste nuen, larru izan zitekela Orozkoko luchadorea, PNV-ko beste borrokalari bat izatea, larruga eta. Ja, karo. Baina horregata itxita dago. Igual, ireki dezakegu arruga eta jatetxea, eta hor barruan ring bat montatu. Que guai, Bo? Que guai. Edo gaztetxean, horren daukagula. Edo gaztetxean, luzatzen diegu Zuberriri, proposamena. Claro. Dena GKS lapurtza, GKS egite ditu beladak. Suposanekin hori? GKS egite ditu beladak. Bai? Bai. Joder, baina, boxeo beladak edo? Boxeo beladak egite ditu Bai, GKS. Ojo, Bai. Baino, nik uste dut, ernai edo Zuberrirentzako izan daitekela bide ona, boxeo alde batera, eta hauek wrestlinga. Claro. Eta, tío, pentsatu barko, Ander Fernández, mototx. Ez dut okurritzen ezer. Baina, utziko dugu hor, jarrituko dugu. Sekzioak ez dira izan behar egun bakarrekoak. Sekzioak izan daitezke. Estetika estera. Komentariotan jarri, edo... Inork ez dira komentariotan.
Eta nahi dutenean komendatu, jartzen dugu, eske noizbait, zu hau igual ez dakizu joan, noizbait jarri dugu bideoa, igotzerakoan, jarri dugu dela como apto para niños, para menores. Orduan, como que blokeatzen dute komentarioen sekzio hori. Eta se da rollo jartzeko en YouTube Kids edo lako movidaren bat. Beti ezin da. En fin. Eta seguro daudela pilo bat txiste ez dituguna bota. Ja. Baina otra begari behar dugu, gonbidaturen bat, eta izan daiteke gure gonbidatu galdera. Baukagu. Zein da zure Beraien Pro zure- Wrestling buah. Euskadiko borrokalariaren izena? Bakizu zer behar dugun orain, ez da? Bidatua. Eta hori. Baina, gonbidatuta hitz egiten nik uste dut daudela figura batzuk, Claudio. Zema dara mago, Aitor? 25 minutu. Ez que gaur ez daukagu timerra. Eta nago Ah. mugikorrarekin. Artesania. Ander! Joder. Sartu alzara, pixkat. Justo zuta segonden hitz egiten. Fia ze ona. Egon gara hitz egiten podcastean, ez dakit ezagutzen duzun, Pro Wrestling Euskaditaz. Dela WWE moduko bat, baino euskalduna dena. Ez dut ezagutzen. Tokeko bateria dago hoien artean. Eta gauden esaten, norri izan zitekeen, zeintzuk izan zitezkeen Aialaleko borrokalarien izenak. Wow. Eta zuri jarri dizut mototx. Wow. Ba, claro, egin barko zenuriko goleta, baina nik uste dut. Hostia. Wow. Baina, bueno, hitz egingo dugu. Aber, gaztetxean sartu dezakegun Pro Wrestling Euskadiko beladatako bat. Wow. Wow. Beste gauza, beste galdera bat egin behar dizut. Ez dakit podcasta entzutu duzun edo ez, Bai, batzutan. noiz behinka. Osea, entzuten normalan berandu. Tipo, Eta, behin ja pasatuta. nor uste duzu gomeatu beharko genukela Laudiotik podcastera etortzeko? Ez dakit esaten, orain. Baina, zu ibiltzen zara asko, izan daiteke edozein motatakoa, Osa, Baina musikaria edo... bai, bueno, izan daiteke musikaria edo izan daiteke eskualdeko pertsona interesgarriren bat. Ez dakit. Osea, nago pentsatzen haber norkin dituen gauzako lan guai. Jende asko. Adibidez. Xabi Basterra. Xabi Basterra atera du Basterrak. diska. Kantak atera dituela eta disko ziko. Kantak edo diska. Zalantzen nago. Ah, vale. Bai, baina ez dakit, aukera politizan alda. Eta emakumezkoren bat? Ez dakit esaten orain. Raisa Alaba. Bai. Ek ez dut ezagutzen, ikusi dut orain. Izena. Nik Badakit ditu marrazkigila muraleta dela eta marrazki murala asko. Bai. egite dituela. Ba, bueno. Gonbiatu dezakegu zu berri gaztetxea. Ez gurdi gaztetxea da, zu berri da. Onda. Hombre, karo, baina ez dugu gonbiatuko gaztetxea. Ez dugu eraikina gonbiatuko, no? Artezio gurpilak, eta egiten dugu gurdi. Gurdi on the road. Bakarrik pasatu naiz hemendik txistoria egiten. Vale. Listo, eskerrik asko, Ander. Ez genukan gonbidaturik. Ez genukan, eta gonbiatu dugu norbait. Eta, ze ondo atera, Ya está. Espectacular. Joane, zuk baduzu norbait ekarriko zenukena. Baukazu mikrorik horre edo urbiltze dizut hau? Pues ez dakit. Ja, baina, Eta gurri ez dago... bai, egongo dira, baina. Bueno, a ver, musikariak badaude. Asko, baina. Cuatro bancos. Bueno, cuatro bancos ya es. Utzi dute? Bai, Juan ziren guztia Latinoamerikara, edo? Bai? baina ja banatuta daude, ez? Ni idea. Osea, pasaren urtetik. Gustu edo. baietz. Ez dakit. Eta beste artistak edo. Joder, Ez dakit. azken finean, zer da artista bat? Claro. Ez da entzun baina jonek esan du artista dela pista. Ez que gaude mikrofon batekin. Baina ze polita geratzen ari dena. Momento intimo. Momento bitokiles, Pim, Oh, pam. zon. Terminator. Bai, listo, uste dut, pues gaur Bai, minutajera iritsi garela. Bai. Ze ondo? Express. Ba. Gainera, Wrestling Euskadiko... Wrestling Euskadi zeiten...
Jartzen du basteritxiko gure WhatsAppean. Itzengo dugu honetaz, tal. De repente, azten dira hitz egiten. Baina epaileetako bat, da horoskokoa. Effective Wonder. Hori gombiatu ezakegu. Esan konbeatu bai, baina zuk uste torri nahiko duela. No, tío. Ez, baina gombiatu ezakegu. Horoskoko tipo bat, Progression Euskal. Bai. Osa, arbitro. Arbitro, epaile. Arbitro. Bai. Ba, Zengo dugu Toma berarekin. pasako, kortinilla. Agur. Es